Eguerdi on guztioi eta ongi etorriak, Antioko Interpretazio Zentroko erakusketa areto nagusi hontara. Gaur bertaratu gera bertakoa dan Mariaje Azurmendiren obra lanak eta beraren aurkeztu nahi ditun obra lanak erakusteko eta aurkezpen ekitaldi gisa bertan izan genuen momentu hontara. Bertan esan beharra dago Zumarragako udalak eta kultur departamentutik bideratuta esan beharra dago bertako artisten aldeko apostu hontan aukerak eskaintzen ditula, honelako erakusketak bai hemen eta baita Zelarayesti Kultur Etxean bertan aurkezteko eta beraien lanak guztiei lau haizetara zabaltzeko. Eta horrekin batera Mariajen kasua, gaurkoa. Honekin batera esan beharra dago 3 hilabetez izango degula erakusgai eta baita ere esanguratsua dan eta beste motibo ezberdinagatik kuadro erakusketa lehenengo erakusketa izango dala. Interpretazio zentroa bere hortan martxan eta inaugurazioa izan genuen, bueno, apirilak hamalauko, 2014ko apirilak hamalauko egun hartatikan honuntza. Eta esan beharra dago, esan bezala, kuadroak ditugula erakusgai, edonor etorri eta bertan gozatzeko gaurko egunez, honelako egunak asko izango ditugu, hemendikan eta 3 hilabetetan, eta beste motibo paregabe bat izango degula interpretazio zentrora etorri eta bertan dauzkagun artistan obra hauek ikusteko. Como comentaba, un pequeño resumen breve para dar paso también a Mariaje, en este caso, para que exponga y para que explique un poco el contenido y sobre todo el alma de su obra, ¿no? Decir que a partir de hoy y durante 3 meses hasta verano, tendremos expuestas las obras de una persona también en la apuesta por los artistas locales que tenemos en el Centro de Interpretación de la Antigua, en esta sala habilitada también para las exposiciones itinerantes y que, como comentaba, durante estos 3 meses vamos a tener expuestos estos cuadros que también, como he mencionado anteriormente en euskera, son la primera vez que se exponen cuadros, ya que hasta ahora siempre han sido esculturas, las exposiciones que han sido expuestas y las obras expuestas. Decir, como he comentado también anteriormente, que es una apuesta por los artistas locales, es una apuesta por el arte de Zumárraga, de Urretxu, del entorno, y que en este caso también son las posibilidades que tenemos tanto en la Casa Cultura como en el Centro de Interpretación de poder dar ese espacio para que ellos también puedan expresar lo que han trasladado y lo que también de alguna manera exponen y en este caso también plasman en estos lienzos que a partir de ahora también irá a comentar el artista. Egun on, hasteko, eskerrak eman Zumarragako udaletxeei, aukera hau emateagatik. Eta, ze suposatzen da niretzako, aukera bat, nik egindako lanak, jende, aukera emateko, disfrutatzeko aukera, eta aldi berean, nere kuadrok edo nere egindako lanak, astindu pixka bat eta, erakutsi jendea disfrutatzeko. Eta utzita neukan, ohitura bat edo eta berreskuratu dut, eta orduan azken aldi honetan, gehien bat, 2 urtetan egindako kuadroak dira, eta, hori, gehienak dira herrikoak, txokoak, edozein eskusa izan daike ona, eta, hau niretzako, beti, hori, atentzioa deitu didaten, tokiak margotu egin ditut, eta teknika, ez dakit ze teknika dan, baina ni pintzela eta margoa besterik ez dut erabiltzen, kuadro batean, batzuetan igual erabili dut igual, kolas pixka bat, edo erabili dut igual, beste komplemento bat, baina gehienetan, hori, akrilikoa erabiltzen dut, erreztasuna ematen ditelako, hola. Sí, decir que el objetivo principal es que lo vea cuanto más público mejor, que disfruten de ello, pero que sí que, la verdad me gustaría, ya después de tener ya un acopio de cuadros, poder ir, desprenderme de ellos, pues no sería para mí un, sería una gozada. Y sí, animar a la gente que si tiene intención de, o interés, que puede preguntar los precios y que. Que sí, que también está en la exposición la intención de poder vender alguno, otros que se puedan.